Bueno, kaixo egoitz, mila esker gurekin izateagatik. Gaurkoan, gizontasunari buruz hitz egingo dugu. Askotan hitz egiten da, edo gaur egun gehiago hitz egiten da ez, gizontasunari buruz, gizontasun berriei buruz, eta baina oraindik jende askok igual ez daki zer den. Zuk nola definituko zenuke gizontasuna? Hola, simple esan da, askotan hitz egiten da maskulinitate berri ez? Bai, kontua da maskulinitateek ez dutela hitz egiten gizontasunaz bakarrik. Ze emakumeek ere izan ditzakete maskulinitateak, hau da, maskulinitateen barruan sartzen dira, errolak, estereotipoak ez, nola egite ditugun gauzak, eta guk gauza hori zesan nahi ematen diegun, ez? Sartzen den zaku barroxean edo zaku urdinean, ez? Orduan, gizontasuna badago maskulinitatea zerekita, baina zer gertatzen da ez dela soilik hori. Bai, da, nolabait, rol eta estereotipo guzti horiek sortzen dute nortasun bat, esango nuke dela nortasun bat gehiago dagoela imaginarioan, ez dagoela egitan munduan, baina sortzen du nolabait zer izan behar dezun edo arautegi moduko bat. Eta orduan, gero ez da gehiago gerturatu arautegi horretara gizontasunaren barruan sartzen dena, orduan eta leku privilegiatuago bat edo leku hobeago bat daukazu zure inguruko jendartean, zure komunitatean, ez? Orduan, gizontasuna da kokapen bat jendartean, esango nuke. Eta aipatu dituzun maskulinitate berri hauek, jaiotzen dira gizontasuna hau aldatzeko, edo... Bueno, nik uste den maskulinitate berri ez hitz egiten dela, hasteko eta behin duela ja mende batzuk emakumeak esan delako borrokatzen haien eskubideen alde. Horren ostean, azken demagun 40, 50 urtetan, hasi ziren gizon batzuk pentsatzen, zer gertatzen da gurekin. Eta orduan, hasi zen pentsatzen haien maskulinitatea ez, nolabait haiei erakutsi zaien hori egin behar dutela gizonak izateko, igual horrek ere min ematen ziela beraie ez, eta orduan, nolabait eraldaketa prozesu batzuk abiatzen hasi ziren. Zertan zentratzen ziren batez ere emozioen lanketan eta gizonen arteko kontaktuan adibidez, edo baita ere etxe barruko edo familietako lan banaketa horretan ez. Zer gertatzen da, maskulinitateak aldatzerako horretan, etzea lari hainbeste egiturazkoa den jendarte sistema ukitzen. Zabiltza, tirita batzu jartzen, esaten, bueno, gizonak beste erabatekoak izan gaitezke, eta horrelakoa izan gaitezke. Baina, por ejemplo, balioak ez dira aldatzen. Eta azken batean horrek egiten duen gauzak aldatzea edo ez, eraldatu edo iraultzea, edo egiten du gauza mantentzea. Hau da, aldaketa txiki batzuekin egitura bera mantentzea eta jarraitzea egoten jendarte bat, zeinak balio desberdin ematen den gizon eta emakumeek egiten dutenari, privilegiatu eta zapaldu harreman horretan, ez? Claro, eskori gatu nahi dizun gizonak, konstiente dira edo aldaketa hau egiten saiatzen direnan, konstiente dira gizontasunak ematen dien privilegioa. Nik uste gero ez da gizon gehiago direla edo garela kontziente kasi degun edo ez, motxilo horretan jaso degune guzti horrek baitareko katzen gaitula leku batean, zeinak ematen dizkigun privilegioak gizon izate gutxagatik, hau da, soikan gizon moduan jendarteratzeagatik ematen dizkizute privilegio batzuk, eta hor, gero eta gizon gehiago dabiltza kontzientzia hartzen. Gero da, kontzientzia hartze hutsarekin ez dula balio. Badirudi askotan ez, berdintasunerako borroka, ez, emakumeen ardura dela, ez, feminismoa eta beren borroka delako, eta badirudi gizonek ez dutela ez zer egin behar, baina bala da. Badago egile bat, estatu batu harra dena, Belhus izena duna, eta berak idatzen liburu bat izena duna feminismoa guztion kontua da, eta berak liburu horretan saiatzen da esplikatzen nola egitura patriarkal honetan gareneziak guztiak ez, sortzen dituna genero desberdinak, bi gainea eta gainea, taka egiten du egiten dagoen errealitate horrekin ez, generoak asko daude. Eta orduan, berak esaten du, ez bali magea kontzientziatzen eta ez bali magea gure burua kritikoki behiratu eta eraldatzen, denak gehala patriarkalak. Esaten duna basikante denak eraldatu gaitezkela, balin eta egiten dugu ibilbide bat ikastekoa, eta baita ere ardura hartzekoa eta eraldatzekoa. Batzutan izan daiteke isilik geratzea, diot, azken batean, zu balin bazaude bilera batean, eta gizon izategatikan jendeak askoz gehiago entzuten baldin badizu, gero izan daiteke ardura hartzea isiltzea, eta isiltasun horretan beste ekitza hartu beharko dute. Ikusi zer nolako jendartan bizigan, eta ardura hartu eragiten dituzun indarkeren gainekoa eta eraldatu zure burua. Zuek, Irukil Arroxatik, ardura hartu eta eraldaketa prozesu honetan lan handi egiten duzu ez? Tailerrak eta egiten dituzu ez? Hain justu tailerra hauen helburua da, gizonak gerturatzen dira, daukatelako
kontzientziazio bat hasi delako, nolabait, haiek betetzen duten espazioak jendartean delako espazio privilegiatu bat, eta etortzen dira, hori ez, haiek egitera edo ez, ardura hartze horretatik, eta formatzen, dituzten zalantzak agertzen nola eraldatu ditezken baita ere pentsatzen, ze badirudi dagoela liburuxka bat 10 tip desberdinekin esaten dizuna pauso hau egin, gero hurrengoa, eta jazta, izango za subjektu berri bat. Eta hemen oso importante esatea, subjektu privilegiatu bat zeanean, berdintzai den gizona, den persona zuri bat, den persona heterosexual bat, eta aldaketa prozesu bat egingo bali maezu, behin hasita ez da etengo bizitza osoan zehar. Ardura hartze hori da baita zure kokapenari muzin egitea, eta da generoari buelta fuerte bat ematea. Eta egin dituzuen tailer hauetatik, edo tailer hauetan, zer ikusi duzu edo, ze ondorio atera dituzue? Nik tailer hauetan ikusi eta adibidez, nik baneukan sensazio bat gizona bazela edo ez, gizontasunarekin lotutako guztia zela un poco como, hiperez handia izan dira askotan gizonekin lan egitea, ze baita ere oso deskonfiantzatik egiten duen, eta uste nuen batzutan, hori ez etozela batzu, hori pina jarri eta jazta ez, pare bat 3-4 argudio ikasi, eta inkluso gero baita ere beldur batekin argudioiek erreproduzitu, eta ja, jungo zela pixak, como de, jazta, nila lan egin daukat, ez? Eta, adibidez, ohartu naiz badaudela, gero eta gizon gehiago haien lekuan, deseroso sentitzen dianak. Eta oso interesante da, por ejemplo, esatea, ostia, orain arte izan naiz persona bat ez duna ezer galdetu, eta batean sortu dezit interrogante asko oso deseroso jartzen dautenak. Eta hor badago beste lagun bat, idatzezena bere momentuan liburu bat, izena duna Jokin Azpiazu, eta berak idatzezun masculinidades y feminismo liburua ez, eta berak esaten zuen deserosotasun hori, genero arabera sentitzen duzun deserosotasun hori gizon moduan, dala espazio bat, igual izango dena gogorra zentzu batean, baina baita ere oso interesantea eraldaketa egiteko. Esan nahi, ostia, deserosotzen zaitu, aizalako itare kontzientzia hartzen, zuk ze biolentziera dituzun egunerokotasunean. Askotan badirudi ere, gizonak, gizontasunaren kontzientzia hartzen dutela, helduak direnean, baina hezkuntzan adibidez, edo ikastoletan, eskoletan eta lantzen da gizontasuna? Eskoletan lantzen da gizontasuna, zeren aspalditikan ja, Eskola Autonomia Erkidegoan, bai egiten dira ezkidetza saioak eskola gehienetan esango nuke, egiten dira gauzatxoak hor. Zer gertatzen da, gizonak usten dute nera bezaroan horrendik ez ditugula gauzak planteatzen, hain zuzen baita ere privilegio goran egoteak eragiten dulako zuk ez ikusializatea edo zuk pentsatzea jende guztiak daukala zure kokapen berdina eta gaina zure bizipen berdina. Gizon gazteak ez dira askotan ohartzen zeleko daukaten, eta inkluso ohartzen dienean usten dut deserosotasun horrek askotan ere egiten dura erreakzio bat. Hezkuntzan lanketak egiten dira eta emaitza desberdina dauzkat, eta gaina gizon gazte askorentzat ere badia espazioak zeintzuetan eraldaketa prozesu txiki batzuk hasi. Karo, guztion aurrean zer egin? Agian, eraldaketetako bat etorri daiteke hau ez izatea duz, tailer hauek egiten dienak hezkuntzan ez izatea txampiñona bat, heltzen gala edo tengala 2 ordu, 4 ordu haiekin eta bazela, eta izatea zerbait jarraia, interesgarria litzake adibidez ezkidetza bezalako elementu zentral bat kurrikulumean txertatzea, eta ez izatea gauza bat batean agertzen da eta gero desagertzen dena, bai hau eta baita ere antiarrazismoa eta baita ere ez beste hainbat eta hainbat egiturazko dian indarkerien gaiak kurrikulumean txertatzea, hezkuntzako kurrikulumean txertatzea. Eta hezkuntza aipatu dugu, baina etorkizunari begirazte beste pauso eman behar dugu. Zapalkuntzak eta zapalkuntza egoerei eta zapalkuntzara egiteuten sistemei eman bartzeila dagokien lekua hezkuntzan. Iruditzen zait, badela lan bat, oantxe bertan agien ez dela helduko, baina heldu egin zerbait dela, eta horretarako lanean hasi behar degula. Jo, egoitz, mila esker gurekin izateagatik, eta mila esker hausnarketa superinteresgarria hauek ekartzeagatik. Lan zoragarria egiten duzu.